Hendaia iparraldeko dantzarien topaleku bilakatu da asteburu honetan ospatu baita iparraldeko dantzari egunaren lehen edizioa. Ipar Euskal Herriko 16 dantza taldeko 300 bat kide elkartu dira Lapurdiko hirian. Iparraldeko dantzari egun hau Hendaian da aurten, Akelarrek bere 50. urte muga ospatzen ari delako urte osoan, eta federazioak bilatzen zuen leku bat egiteko, eta orduan gure burua aurkeztu genuen. Jakinda, gu bakarrik ezin genuela olakorik egin, baina federazioekin batean posible zela. Gazte eta helduagoek argi dute zergatik bat egiten duten dantzarekin. Pentsatzen dut dantzatzea bizki garrantzitsua dela egia errepresentatzeko, eta ere bai maitatzen dut dantzatzea beti egiten dut eta egia errepresentatzeko ere bai. Helburua beti izan da, dantzak eta dantza taldean nire ustez gazte eta ametsa dena eman dit. Eta garbi nuen, ahal nuen guztia, bestei emango nela aurrei, eta horri biltzen gira aurrei erakasten. Hendaiako 3 gune ezberdinetan dantzatu ondotik, Lapurdi, Xiberoa eta Baxe Nafarroako dantzariak Donostiatik gonbidatutako goizaldi taldeko kideekin batera, ezker paretan ikusgarriak eskaini dituzte. Batzuentzat lehen dantzari eguna bazen ere, beste batzuei oroitzapenak gogora ekarri dizkiegunak. Niretzat oso berezia da, niri oroitzen zait nire leheneko dantzari egunak, handiak, eta berentzat oso garrantzitsua da, zeren beren elkialdea ofizial lehena da. Iparraldeko dantzarien biltzarrak antolaturiko ekitaldiarekin argi dago dantza bizirik dagoela Euskal Herrian. Kontuan izan behar da, hemen daudela 250-300 dantzari, adin hortakoak aurrak 1000-1500 elkartzen dira dantzari txiki egunean. Eta gero pixkat uzten dute, eta hori da pixkat egun honen helburua ere, eta taldeak, gazteak, 14, 15, 16, 20 urtekoak, elkartzea, elkarrekin dantza egitea, konturatzera ez direla bakarrik, beste herrietan ere badaudela gazteak, eta bere garrantzia duela horrek, eta animatzeko, eta ez usteko, eta goza politak egiten aldirela. Ikusten dut baietz, beste euskaltetan bai, baina Siberuan baita ere, uste dut bai, gazteek gustu hartzen dutela dantza ikasten, eta zaila da, baina bai.